Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, etsaiaren menpetik gu askatzeko zure semea bidali zenun gurutzean hiltzera. Iguzu bere bidez piztuera iris dezagula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Jainko jaunak hitz egiteko trebatu nau. Bihotz eroriei adore ber hitza emateko. Goizero belarria belarria irikitzen dit. Ikasle onak bezala entzun dezadan. Jainko jaunak belarria ireki dit, eta ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkarra eskaini nien jotzen indutenei, masailak bizarretik tiraka zehar dutenei. Ez nien aurpegi alboratu, irainei eta txistuei, jauna dut laguntzaile. Horregatik ez naiz kikildu. Horregatik gogortu dut aurpegia arkaitza bezala. Badakit eta ez naizela lotsagarri geldituko. Ondoan dut defendatzailea. Nork eraman ni auzira. Aurkeztu gaitezen elkarrekin. Nor du nerekin auzirik. Datorrela, ara jainko jauna dut laguntzaile. Nork kondenatuko nau. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotzona. Zuk eman jauna, arnas berri sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, 12 batek, Judas Iskariote izena zuenak, apaiz buruarengana joan eta esan zion, zenbat emango zenidakete, Jesus zuen eskuetara emango banizue. Haiek zilarrezko 30 txanpon agindu zizkioten. Ordutik aurrera, Jesus haien eskuetara emateko egokieraren bila zebilen Judas. Legami gabeko ogien jaiko lehen egunean, ikasleek Jesusengana gerturatu eta galdetu zioten. Non nahi duzu Pasko afarirako prestaketak egitea? Jesusek erantzun zien, zoazte hirira, halakorengana, eta esaiozue, maisuak dio, gertu dela beraren ordua, eta zuen etxean ospatu nahi duela Paskoa ikasleekin. Jesusek agindu zien bezala egin zuten ikasleek, eta Pasko afaria prestatu zuten. Iluna barrean, mailan zegoen Jesus 12 ikasleekin, eta afaltzen ari zirela esan zuen, benetan diozuet, zuetako batek saldu egingo nau. Ikasleak oso goibeldurik galdezka hasi zitzaizkion banan-bana. Ni ote jauna, harek erantzun, nerekin plater beretik jaten duen horrek
salduko nau. Gizonaren semea badoa liburu santuek aretaz dioten bezala, baina doakabea gizonaren semea salduko duena. Hobe luke jaio izan ez balitz. Orduan Judasek salduko zuenak galdetu zion, ni al naiz maixu? Jesusek erantzun zion, zuk esan duzu. Afaltzen ari zirela, Jesusek ogi hartu zuen eta bedeinkapen otoitza eginez, zatitu eta ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan, hau nire gorputza data. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Atzokoan San Juanen evangeliotik aitu ginen, esan genezake San Juanek lehenengo pertsonan izandako esperientzia nola bizitu zuen berak Jesusek Judasena aipatu zienean da edo zuetako batek salduko nau eta esan zuenean Juanek bere bizipena kontatu zigun atzokoan nola bera ez du bere izenik jartzen, baina jartzen du Jesusek hainbeste maite zuen ikasle horrek eta bere burua Jesusen bularrera gerturatu eta galdetu zion, nor da maixu? Eta Jesusek nik oain ogi ematen diodan hoixe da. Eta gaurkoan beste testigu baten esan genezake ikuspuntua haitu dugu Mateorena. Dakizuenez, lau evangelistetatik, Mateo, Markos, Lukas eta Juan, lauetatik bi izan duziran Jesusen 12 apostoluetakoak, Juan eta Mateo. Eta beste biak Jesusen jarraitzaile ziren, baina ez ziren 12etako talde hortakoak. Ez ziren. Beraz, bai Juan eta bai Mateo biak bertan egon ziren. Biak haitu zuten Jesusek nola esan zuen aldez aurretik, profezia nola egin zuen, nola iragarri zuen, zuetako batek salduko nau. Eta atzokoan Juanek esaten zigun, pena hundikin esan zuela Jesusek. Gaurkoan ere agertzen zaigu errealitate hori, eta Judasek nola alde egin zuen Jesus saltzera joateko. Jesus saiatu zen modu hortan, esan genezake Judas iritziz aldatu arazten, baina azken finean Judasek bere libertadean erabaki zuen modu hortan jokatzea. Atzokoan esan nuen bezala, pena handia da gero Judasek publikoki edo Jesusengana gerturatu eta barkazioa eskatu izan balio, dudik gabe Jesusek barkazio hori pozik aski eskainiko zion. Eta gaur egun santu handi bat izango litzateke beste edozein apostolu bezala. Jesus ez baita gelditzen guk gaizki egiten dugun horrekin. Baizik eta berak estimatzen du gure humiltasuna, gure barkazio eskatze horrek esan genezake bere bihotza bigundu egiten duela, bere errukia, bere maitasuna erakusten digula. Eta nahi du guk ere ikas dezagula modu hortan jokatzen gure artean. Horregatik aita gurea, Jesuseko ise esan zigun, errezatzeko, gure zorrak eskatzen diegu jangoikoari barkatzeko, guk ere gure zordunei barkatzen diegu bezala. Hau da, Jesusek nahi du berak guri barkazioa eskaintzen digun bezala, guk ere gure artean modu hortan joka dezagula. Errukiz, konprentsioz, eta ez, zorrotz, gogor, hotz besteekin. Gaurko hontan, eta esan genezake gelditzen gara laia egunik haundienen atarian bezala, azken afaria bihar ospatuko dugu, ostegun santun azken afaria zuzenean, biharko ospakizunean, baina gaurkoan hasiera hortan edo atari hortan gelditzen gara. Aste santu hontan, aste azken santu hontan, eskatzen diogu Jesusi lagundu dezaigula. 3 egun handi hauek, ostegun, ostiral eta Paskoa, 3 egun handi hauek fedez eta itxaropenez ospatzen. Atzokoan ere esan duen bezala, une oso aproposa dugu kontrizio aktu bat egiteko, damu ekintza bat egiteko jangoikoari gure pekatuak pentsatu eta horien barkazio eskatzeko. Gauden egoeran ez da behar momentu honetan apeza bilatzea edo
momentu honetan aski da horrekin barkatzeko, eta gero dena pasatzen delarik, orduan hurrengo konfesioan apezari esaten zaio, esan behar zaio, ze gauzek, baina momentu honetan eta barkazioa jatzen da kontrizioa, damua, sentitzen den une hortatik beratik. Beraz, eskatzen dugu Jesusi fede hori, itxaropen hori, maitasun hori, egun hauek pasatuta, egun hauek kristau bezala etxetik, gure etxeko elizetan, gure eliz domestikoetan bizituta, egun hauetan handiagoak eta egiazkoagoak bere graziaz izan daitezela. Eta gure eskariak egingo ditugu, gaurko egun honetan, eskatuko dugu bereziki egunero bezala gaixorik dauden guztien alde, eskatuko diogu Jangoikoari bere laguntza, bere indarra gaitzaren kontra, investigazioan, ikerketa lanetan ari direnentzako, baita ere gaixoak zaintzen, gaixoak sendatzen, beste jendentzako, danen alde eskatuko dugu guztioi egun hauek eman dezaigutela edo lagundu dezaigutela kristauagoak izaten, gure fedean sakontzen, gure itxaropena sendotzen, gure maitasuna biziagotzen. Ez egon pekatuan, ez egon luzaro, damu izan ez dezazun, alperrikan gero, ez egon pekatuan, ez egon luzaro, damu izan ez dezazun, alperrikan gero. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, eliza osoaren oparia Jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Onartu jauna, guk aurkezten dizkizugun eskaintza hauek, eta zure ahalmenez iguzu benetan bihotzetik ospa dezagula Jesusen nekaldia, bere fruitu guztiak gure ganatuz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea, jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bilaldu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintzak oresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ado hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak,
Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu, zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errokizak izkigu horren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezera lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiren aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esna da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen, jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz, inor, zunen etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Orain ondoren, komunio espirituala egiteko garai edarra gure bihotzean Jesus hartuko baginu bezala egin, eta berarekin hitz egitea, berarekin egotea. Horrek berri du gure kezkak bere eskuetan jarriz, berari laguntza eskatuz, berari indarra eskatuz. Egin dezagun otoitz.
jainko guztiaduna. Iguzu sakonki, sinistu eta sentitu dezagula, zure semearen heriotzaren bidez, misterio santu hauetan ospatu duguna, eta zuk betiko bizirako eman diguzuna Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Zeruko ama izar argia, zugana gatoz pozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.